hitzarmenaren alde borrokatzen, zeren eta langileak daramatzate ja pare bat urte negoziazioan hitzarmenaren alde, eta gainera 2026an autopisten esplotazioa diputaziora pasatuko da. Orduan ez dakigu zer gertatuko den bertan enpleguarekin, eta oso garrantzitsua da guretzako enpleguaren garantia izatea, eta hori lortu nahi dugu hitzarmen kolektibo honen bitartez. Bueno, daramatzagu ja hainbat hilabete negoziazioan, baina enpresak ez du akordio bat ailegatu enpleguaren izenean, beraiek ez dute horri buruz hitz egin nahi, eta guretzako super garrantzitsua da hau garantizatzea, zeren eta azkenean 70 edo 80 langile daude enpresan, eta ez dakigu zer gertatuko den etorkizunean beraiekin. Egutegi bat egingo dugu mobilizazioekin, ere joan nahi dugu diputazioen aurrean mobilizatzera, azken finean beraiek izango direlako etorkizunean autopistanen esplotazioa eramango dutenak, eta beraiekin hitz egin nahi dugu. Hurrengo mobilizazioetara hurbiltzea eskatzen diegu, azken finean langileen reibindikazio hauek oso garrantzitsuak dira, eta gainera diputazioen erresponsabilitatea ere ikusi behar dut hemen, eta oso garrantzitsua da.